Arratsaldeon denoi Madridetik. Gaur COP25-eko bileran gertatutakoak harridura sortu du hainbat jendearen artean. Izan ere, Greta Thunberg, ekintzaile suediarrak ezusteko eman du bere agerraldia dela eta. Agerraldiak sekulako jakinmila piztuta zeukan komunikabideetan ekideen artean eta aretoa bera hasi baino 20 ordu erdi lehenago jadanik beteta zegoen. Ondoren, jendea aterarazi dute aretotik, segurtasuneko kideek, eta berriro sartzerakoan sekulako kolak izan dira, eta iskanbila handiak kazetarien artean. Prentsaurreko hasteko garaian, Greta Thunbergek lehenengo ezusteko handia eman du. Izan ere, esan duenez, jakinda bere presentziak sekulako jakinmina pizten duela, ba erabaki duela kondeko kideekin batera, bere hitza ematea hainbat herrialdetako gazte indigenei. Hala, Marshall uartetako kideak, Filipinetakoak, Egodakotakoak, Afrikakoak, munduko hainbat txokotako kideek hitz egin dute eta nabarmendu dute badela garaia ekiten hasteko, klima larrialdia dagoeneko oso gogor erasaten ari zaiela eta ez da falta izan sistemaren aurkako kritikarik. Izan ere, esate baterako, Txileko kideak kritika gogorrak egin dizkio bere gobernuari eta bere gobernua giza eskubideen alorrean egiten ari dien urraketekin. Horren aurrean, mundua ezikusiarena egiten ari dela ere salatu du. There's no plan B! There's no plan B! There's no plan B!